Kaixo, egunon herrikirolzale guztioi Tolosako 60 plazatik gaur ona etorri gara. Iker Bizente eta Eneko Otañoren arteko desafioaren berri emateko. Eta horixe ikusi ahal izango duzue ondorengo minutuetan. Beste zer baino lehen, esan behar dizuegu, hau atzo arratzaldean grabatuta dagoela. Beraz, egunon eta arratzaldean eta horrelakoak nahasten baditugu, ulertuko duzue zer gaiti den. Apustunen muina azken baten honetan datza. Bi enbor gutxiago, bi kanaerdiko gutxiago, ebaki beharko dituela Eneko Otañok Iker Bizentek baino. Jose Etxebeste, egunon. Egunon. Hori denporatan zenbata? Hortzik 3 minutua. 3 minututik 4 tarti hortantxe. Orduan, apustua irabazi nahi badu, Iker Bizentek tarte hori gutxienez atera beharko dio Otañori. Bai, dudik gabe. Hala emantzizkaken, bi kanardiko emantzizkaken, bi kanardiko aurreneko partian izan eskoz, 3 minutua egilizke, baina azken aldea denboa berdin jutentek eta azkenen batien 4 minutu mintzat dudik gabe jo beharrazio. Egurrak aztertzen egon zara, ze konklusio atera duzu? Bueno, eurrak kanardikoak onak eta oso onak batzu batzek iruituzkiak oso ona dela, eur normala eta gutxi eta goinbikuak ekarritunak Otañok aikia eur onak. Baina Ikerre ekarritunak, horri bilituko izian ez da baidan da batzuk atzea botare bai, bestiak azkenian hiru botazke gatzea, eta azkenian bestea sartu diek, baina ni bestea sartutako aurrekoa sartutako baino bastante errazagoa dek. Edozein kasutan, egur gogorrak ekarri ditu Iker Bizentek. Bai, bi onbikua mintzepai. Bi onbikuak. Eni joko bat harrituko 10 minutu pasatziak orte gutxien. Ikerre ekarretakotan. Bueno, ikusiko dugu horiek zeini egiten dion mesede. Teorian Iker Bizentek berak ekarri baditu bere onerako eta bestearen kalterako izango dira. Eta Diego Álvarez de Arkaia ere gure aldamenean dagoenez, eta lehentxoago bi protagonistekin hitz egiteko aukera izan duenez, berak esango digu ze gorputzaldirekin etorri diran eta zer kontatu dizuten. Oso desberdina, biena, egunon, lehen da bizik. Iker Bizente oso urduri dagoela, aipatu dit, baina betiko legez, bere txapelketetan eta desafioetan beti urduri biltzen dela, eta ikusten dugu beti zelako emaitzak erabiltzen dituen. Asko baskaldu ez duela, beraz ikusiko dugu gaur, ia baskaltzen duen Eneko Otaño, bera baita favorito nagusi, eta Eneko Otaño benetan konzentratuta, oso serio, eta egurrak ikusi ere ez dituela egin. Bueno, dena ez eguzu kontatu, euren elkarrizketak entzuko ditugu eta ona hemen Iker Bizente eta Eneko Otañoren iritziak. Bai, hemen parean daukat Iker Bizente, Iker arratsaldean. Bai, arratsaldean. Bueno, iritsi eguna, hilabeten ostean, zer gorputzaldi, zer bazkaldu, zer nolako izan da eguna orain arte? Bueno, gorputzaldi honekin tortzen naiz, oso urduri, ni oso urduri naiz, bazkaldu gutxi indot, gaur ez zen gose hondik, baina nik uste pres nagoela, laneako etorriga eta gogotsu. Txapelketa eta desafio baten artean zelako desberdintasunak daude hasi baino lehen? Desberdintasun handik ez, norberak eurre ekartzen du, gehienak komeni zaiona, beste gutxina komeni zaiona ere bai, estrategia asko sartu ditzezke hor, erramintak, eur klase bakoitzeako erraminta bat ibiltzeu, beraz, etxetik formatu ekartzetxo eurrek ekarritunak, eta horre estrategia puntuk eta askoz gehiago sartzen die, eta esango nuke askoz komplexioa dela, eta presio aldetik eta ere desienten abaritzen da. Egurrak ikusita, ze iritzi? Eurrek guk bilatutxun gorrena ekarritu, altzen gorrena, lana luzatzea goaz, nik uste entrenatzen da oso ongi bili naiz, eta eur hoitan ongi moldatzen naizela, beraz, asmo hortan eta berze atatzen den. Eskerrik asko animo eta zortan, Iker. Vale, eskerrik asko. Eneko Otaño, arratsaldean. Bai, arratsaldean. Iritsi eguna, behingoz, zuentzat, imaginatzen dut bueltaka, ia noiz egun hau iritsi da, ze gorputzaldi? Bai, aia da, nahi genuen egun eta uste ondo aiatzea gala, sentsazio nahi nator da guztu nator. Egurrak ikusita eta zuk moztu ez behar dintuzunak ikusi dituzu? Niz nahi segur eta jun nahi ez, baina nire launtzaileik aukera barregu eta jazta. Eta zer da zuk egin behar duzuna eta egin ez behar duzuna? Ez nire lan nahitia eta fallo tekniku baldan gutxi nahitia eta nire lan nahitia gutia.
oso konzentratuta ikusten zaitut. Bai ez, momentu zaizte dago eta konzentratu nahi bai. Eskerrik asko eta animo. Bai, zuri. Beroketak egiten aizkolariak. Orain minutu batzuk hartutako irudiak dituzu horiek. Zinplasaren atzeko aldean daude enborrak berotzeko. Miguel Peñagarikano Eneko Otañoren laguntzaile moduan, aholku emaile, eta bere aita, Daniel Vicente, eta Eneko Zaralegi izango dira bestearekin. Bueno, dena prest dago hemen, baina apustuak nola dauden jakin nahi genuke, eta Diego gure lankidea artekari batekin dago. Aurrera, Diego. Bai, hementxe nago, nola dago dirua oraintxe bertan? Dirua dago Ikerren alde bastante tira eta azpitik ez dago, ja esan. Ehun berrogei niola ditu ez dago esan. Da movimentu oso gutxi gaina bai. Horrelako desafioetan ze faktore eukitzen dira kontutan? Faktorea da, zozketa indanean, hor egon behar du egur bat nunbait oso gaiztu izan laikena. Eta orduan zozketan Ikerrek asmatzian, da inda diru handik jetxi, gehiago. Eta faktore hori da, hor ikusten. Eskerrik asko. Bueno, lehen Jose Etxebestek aipatu duena, gutxi gora bera. Eta horrek ere diruan eragina dauka. Bai, diru onda baita lanien izango dikio. Gorri ikusiko digu, Ikerrek zubertatu entek eurrega aukeratzia eta enteatu nahi zen azteko asmoa digaina muturreak izen normalian ipurdiak izen aztentek, baina horre eurra, bigarren euro hori hemen plazan donaz konparazio gogorragoa bestie baino eta hori numait lehen bailen kendu nahi eta hortik azteko erabitu mendik. Eneko Otaño, hortxe, Beizamakoa. Eta plazak oso itxura ona dauka. Oso ona. Ez dugu esango beteta dagoenik, baina ez dakit, zuk honelako desafioak eta bereziki zezen plaza honetan asko ikusiko zenituen, da kalkulatzeko zenbat 1500 lagun, bai. Bai, nahi ustez bai. Ego jenetaki asko zegoan dik, egi hortane bai, baina igual, 1500 nahi golen gotu. Bakan erdik eurrien azteko asmoatik eta berzi egoen bikuan. Bai. Baina, azken batian... Bakoitza beretatika. Bai. Eneko Otaño enborraren gainera igo da, Iker Vicente ere bai. Azteko prest, bakoitza punta banatan. Eta era honetan, guretzat eta ikusleentzat ere oso saia gertatuko da aurretik zein doan jakitea. Bai, horre, azkeneko erdilana galiatu arte mitzete bizkate zaila izango dut dudik ez. Baina hor behin erdilan eta galiatu gaien urduan ikusiko dut, orduan naharmetzen zein dihoan aurretik eta zein ez dikua. Eneko Otaño aurreneko Kanaerdikoa ebakitzen ari da, hortxe duzu, Beizamakoa. Eta lehenengo oinbikoan ostera Iker Vicente. Egurrak erdiban ekarri dituzte plazara. Beste aizkora bat hartu du Iker Vicentek, Eneko Zaralegi bere lehen guzua, eta aita ditu laguntzaile modua. Ez dago Otaño ondo hasi, eurre itxitalen da bizikuan. Hoi golpe asko jo. Ebaki du aurrenekoa Otaño. Hemen bakoitzaren sasoi puntua eta indarraz gain kortean asmatzeak balio handia dauka.
Dutik gabe, aurreneko amazela azte alima da eur guzitan hor asko utzein dik. Ia iskolariek ekarri dituzte garraitzaileak Tolosako zezen plaza honetara eta pankartak ere hemen daude. Kasta eta indarra. Txapeldun Beizamarra, esate baterako, bat. Eta beste bat, Bortuko aritzetatik itsasoko olatuetara. Entzungo da Basurdearen orroa. Vicenteren aldeko ekarritakoa. Iker Vicenteren enborrori ez da samurra. Ez gogorra ez, normala da gau. Oso normala. Urrengo gogorra. Urrengo askoze gogorra, askoze, Eta hemen... Arrataza jagor. Hemen zer gertatu daiteken jakiteko edo behintzat itxura hartzeko datu batzuk atera ditugu. Esate baterako Euskal Herriko txapelketetan edo beste txapelketa batzuetan elkarren aurka suertatu direnean, bata besteari zenbateko aldea atera dion. Lana ez da berbera, baina Euskadiko txapelketetako lana luzea da. Luzea da. Da esate baterako, 2018an Euskal Herriko txapelketan Iker Vicente zuen irabazi, oraintxe bertan Iker Vicente lehenengo oinbikoa ebaki du eta bigarrenari ekin dio. Bigarren hori omen da, deabru guztia baino gogorragoa. Kusi, ze epaia hartu jo. Bai. Bueno, berak ekarri du, ezta? Bai. Beako ezautzen eurra da. Zerbait egin ekarriko zuen. Bueno, orientazio moduan datu batzuk ematen hasi gara. 2018ko Euskal Herriko txapelketan Iker Vicente bigarren gelditu zen, Aitzola Tutxaren atzetik, eta Otaño 5. Bien arteko aldea 5 minutu eta 45 segundukoa izan zen. Ordutik ona, euri asko egin du, gaurkoa kontatu gabe ere. 2019an, orduan Iker Vicente txapeldun, bere denpora 37, eta Otañori 7 minutu eta 18 segundu atera zizkion. 2008ko Xerpa txapelketan, 38-46 Iker Vicentek, eta hor Otaño 3. tokian zailkatu zen, eta tartea ezen hain handia izan, 2 minutu eta 41-koa. Eta 2008ko Xerpa txapelketan, Iker Vicente nagusi, 39-17 bere denpora, eta 3-17 atera zizkion eneko Otaño. Bueno, dato batzutira, lana ez da berdina. Gainera, orain ohartu gara, lehenengo kanaerdikoa behar dan moduan moztu gabe, utzita, ara bueltatu behar izan duela eneko Otañok. Deskuido handia da hori. Bai, hor txaitu golpeta, azkenian ondo bukatu gabe. Epaia berak ere zerbait esan, zion, ez da? Bueno, bai. Baina biharrena bukatu gara dian, ara bialdo dik. Lanean, 5 minutu eta 45 segundo oraintxe bertan. Baina aurretik zeinduan jakitea, honetan, ezinezkoa da. Hemen beti izaten digu oinbikua normala eta bi kanardiko terdin lana ulo oinbikuak eta bestiak bi kanardikoak isik oinbikua ikerreak egun bitortien da. Ematen dit, joan digetzeo ze ikusi ikan, baina Iker ze aurretik gotei joan. Bi kanardiko terdi, egaki batzizkin Otañok oinbikua ikerre egakitzako. Eneko Otaño eta Iker Vicente asko ez aldu itxi, korte hori. Ez pat txiki ziek, eur gogorra nola ban. Bai. Etxean proba asko indan nagai.
eur zamurretan itxezuna ikusten nahi nagoen. Buelta hartu du, Ikusi, bigarren oinpikoan. zenbat luzetzen da eur zamurrian eta oain nola aidan. Asko ez du bagin, erdibiretik tiratzen askoen. Jose Miguel Peñagarrikano bere herritarra Baizamakoa Eneko Otañoren laguntzaileetariko bat. Hori da, aipatu dugun egur gogor hori. Kolorea halakoa du. Beste espal bat Bai, kortu. erabili behar du hor, nahi eta nahi ez. Zenbat denborako lana izango du irabazleak, Josea, zer iruditzen zaizu, 55 bat. Gehiago. Bai. Horra berroan Ikerrek eurra hau zematien egitzen du. Aizkora ez da sartzen. Iker Bizentek pentsatuko du. Hori bere aurkariarentzat kaltegarriagoa dela berarentzat baino. Eta uste horrekin ekarriko zuen plazara. Eneko Otaño ondo ari da. Baina egur horiek orain Iker Bizente ebakitzen ari den egurra baino askoz samurragoak eta txikiagoa dira. Bai, Ikerrek eurra bukatziakin kriston zamak etzen di bizkarretik, kristona. Horge ikusiko jo bezaldian aurreneko jarrita donua, baina honekin ze ikusik ez du eurra dugu. Eneko Otaño aurrera doa kanardikoetan. Ea bigarren oinpikoa noiz botatzen duen Iker Bizentek oraintxe bertan. Guztagatuek, Bai, abertze kinu indun. bai. Eta berarentzat aurreneko kanardikoa oraintxe bertan probatu du. Bai. Ikusi guain, Hori da, ze difentzi askoan aitzeko dira. aizkorak eurak ere desberdinak. Bai, dudik gabe. Oinbiku hortako asko estuba berdik. Oso estuba ere. Hemen berriz, matxetik gaina ideia. Gogoratu, alde bakoitzitik 6.000 euro jokatu dituztela, postu honetarako, eta jentearen erantzuna paregabea. Hori, espala arrotzea. Iker Bizente pantailan eskerreko aldean. Oso golpe gutxitan Kanarriko nola sartzen du. Orain arteko apustu guztiak irabazi ditu Iker Bizentek, 2018an Harria bosgarrenaren aurka, 2022an Mikel Arrañagaren kontra, eta 2024an Julen Alberdi txikia menderatu zuen. Eneko Otañok ere apustu batzuk egin ditu,
eta denetarik izan du. Irabazitakoak eta galdutakoak. Zatorrago 2014an Larrañagaren aurka galdu egin zuen, 2016an Mieltxo Mindegiari, ez Miguel Mindegiari, Mieltxo baizik, irabazi. 2022an Arria bosgarrenaren aurka ere garaile izan zen, eta 2023an Ugaitz Mugartzaren aurka ere bera nagusitu zen. Eta 11 urte ditu Eneko Otaño. Eta 8 Otxagabiakoak. Ez egin zazuen nola batek eta la bestiek. Sasoi bikaina. Adina ere baita. Aita ari zaio esaten, askorakala bakoitzan non jo behar duen. Nire egun dut gesto zego ja. Bai, honezkero bai. Bere palmaresari gainbegiratu ematea nahikoa da. 11 aldiz, Nafarroako txapeldun. Euskal Herriko txapela 4 bider jantzi du, azkena iaz 2025an. Australian egiten den munduko txapelketan, etzanda jarritako enborrean, abiadura proban, 3 aldiz izan da bigarren. Eta zutikakoan, behin 3. Donostiako Urrezko Kopa, 4 bider irabazi du, Latasa saria, 5 bider. Egur Esportek antolatutako Urrezko Eskolarien txapelketa, banaka 3 bider, binaka 4 aldiz, ganera txapeldunen liga ere irabazitakoa da, behin baino gehiagotan. Xerpa txapelketa ere egin zen 2 urteetan berak irabazi zuen, eta Otañok ere bota du bere aurreneko oinbikoa, 72. Eta Bizenteren azken garaipena aipatzekotan, Euskal Timberra. Baina hori Iker Bizenterentzat iaia jolasa da, gaurko lanarekin konparatuta. Eta uste dut Diegok badaukala norbait inguruan, ea zein den. Bai, Batxomin amonendarekin nago, badaki hemen desafio bat jokatzea zer den. Txamponaren beste aldea ikusi zenuen, egun horretan izetaren aurka, egunon. Berdin. Zerritzapen, nahiz eta galdu, aipatu zenidan gogoratzen dut, gauza asko on eraman zenituela, esperientzia ikaragarri izan zela, eta den eman zenuela, beraz horrekin geratzen zinela. Bai ez, nik nire lan nahi nun, preparatzen da ondo jun ginen, izeta gehiago izan zen, esku eman, da listo ez, holakotan kirola bezala hartu behar da. Eta egia esan, oroitzapen honak gehiago, txarra baino ez beti arantzeko ikatzen zaizu baino. Bain behi da, inbidi ez, berriz jokatzeko ilusio emate, hola plaza gaina hola beteta eta Tolosako zezen plazan ba. Hoi gustatzen zaigu nahi, nik uste gauza handi goik ez da hola, hemen apustu bat itea baina. Eta zerbait buruan daukazuela? Oain ez, gaina aita izan behar eta pirillen berriz, eta ez zait tokatzen ez, baina etorriko urtek denbogiokin prepatzeko eta bat eta beste, eta berriz hemen plaza honetan jokatzeko ilusiokin bai, hoi bai. Zorionak alde hortatik. Leku paregabe batetik ikusten ari zara desafio hau, papelean nolakoa ikusten duzu? Hasi baino lehen. Iker Bizente favorito, leku guztietan, diruan, bai kaleetan ere, nola ikusten ari zara orain? Bueno, nik uste Ikerren azken urtetako ibilbidea ikusi bestik ez dago, nausi da denetan. Zeo zerrengatik eman dio 2 eurren bentaja. Alaren etzako Iker favorito xeo da, eta oain ez da ikusteik ez. Eneko Otaño mozten nahi da aldean nik uste lan gutxiko daola Iker hasidan hontan baino. Orduan, apustue erditik aurrea arte ez da ikusiko realidade nola ikoazten. Baina Otaño oso lan hona iten nahi da, txuku nahi da izkoan, Iker perfecto, bakigu bere lan hori dela, eta apustu estu bat ikuste den, da hemen bilduian jende guzti hau, hotze gutean etxea ez. Denok gozatzeko aukera daukagun, eskerrik asko Txomin. Bai, zuei.
Gaurko desafio gogorra izango da, baina aita izatea ere bai. Bai. Iker Vicente, pantailan, eskerraldean, eskuman, Eneko Otaño, lan erdietara iristen direnean, konklusioren bat atera izango dugu seguru asko, zein doan aurretik, baina honetan oso zaila egiten ari zaio. Edozein kasutan, azpimarratzekoa jendearen erantzuna. Jende asko dago, nik esango nuke, ez dakit guztira, zezen plaza honetan, zenbat lagun sartu daitezken, baina jente asko bildu da, eta irudi hori da, horren adierazlerik onena. Eskolariak lanean ari diren atzekaldean dagoen grada horretan esate baterako, ia beste inor sartzeko tokirik ez dago, eta plaza osoan horrela dago antzera. Iker Vicentek beste kanarrikoa bota du, eta Eneko Zaralik beste aizkorra bat eman dio. Iker Vicente duzu hau. Eneko Otaño bigarren oinbikoan, 52koa. Bestaldekoa gogorragoak dira. Bai, dudik gabe. Eta gero tokatuko zuzkio haiek. Ipurdia gaina. Bai, beren beregi horretarako aukeratu ditu Iker Vicentek, egurrak erdiban ekarri dituzte, eta hor Iker Vicentek ekarri dituen batzuk, gainera berak hasieran egindako elkarrizketan argi eta garbi izan du, berak egur gogorrak ekarri dituela, berari hori komeni zaiola uste duelako. Hemen Deparreko bestia bi utzi izkik eta Ikerre bi falta izkikoan. Han bi utzi jaibek. Eta oain parri antzitzek hau eagitzunak aurretik dihuan seinalia da. Baina lehen esan dauna hor biharrengo oinbiku horrekin zokakua. Beste oinbiku bat erdibitu du. Oinbiku bat ez beste kanardiku bat erdibitu du Iker Vicentek. Hor zigorra ere bete behar izan du. Egurrari apurtu egin zaiolako. Eta bigarren oinbikoa Eneko Otañok erdibitu du. Eta gogorrenera. Gogorrenera jo du orain. Lehenengo bi hiru aizkorrakadak eman dizkio, eta hor ohartuko zen zer nolako egurra den hori. Miguel Peñagarrikano
makila horrekin non jo behar duen esaten. Euskal Herriko txapeldun izandakoa da, Leizamarra eta bere herritarrari laguntzen. Aita ere aldamenean du Enekok. Eta Iker Bizentek, Daniel bere aita, aizkora zorrozten, hor. Eta Eneko Zabalegi. Oide, kortia. Eta lerro horretako azkenengo Kanerdiko. Guztira, 14 Kanerdiko ebaki beharko ditu Iker Bizentek, 12 bi gutxiago Eneko Otaño. Eta gero, 4 oinbiko, horiek berdin, biek. Arrotu, venga Eneko Torri. Venga, señor, vas de puta madre, Así tenemos que sujetar hasta el final, Ritmo, venga. Tira, venga. Pinta bien, Iker. Venga, haz tu carencia. Txaka. Venga. Leia. Mendi. Sartu, oiti bera. Bekaldea markatzen ari zaio aita. Txaka, cruzadiko, Venga. Apar. Txaka. Hemen. Sartu oioki. Ilea ona. Oso ongi, Bere hartuko du buelta, hortxe. Eta 3 minutu lanean hasi direnetik. Eta hor, Eneko Otaño enbor madarikatu horretan. Aizkorak hor salto egiten du. Bai. Eta Txarra eurro. Oso txarra ere. zosketan ere ez du suerte handirik izan Baizamakoak. Ez. Iker Bizentek hortxe edaki du beste kanerdiko bat eta urrengo iladara doa eta hor ere oinbikoetatik hastea erabaki du. Baina bigarren oinbikotik. Bai. Eske hor bigarren oinbiku hemen aldrebes bietza berdin. Jarri berdin jarri. Orain txarren ebakitzea. Bai. Lehen beste enborren gainean jarri da, berriro aldatu da. Eta lehen gora joan da, bigarrenera, hor, batera eta bestera ibili da, ez dakit azkenean naztu egindan, edo bere laguntzaileek esan dioten. Bueno, beste elkarrizketa bat prest dauka Diegok, aurrera. Hementxe nago Julen Alberdirekin, egunon. Bai, egunon. Bueno, nola ikusten izara desafio hau? Bueno, ez du ez. Ikustea ba, hoxe, Ikerre bigarren moztu noinbiko hori dala hor, nik izan nuke egurrik ezin jentena, plazan. Da oin Otañoa da hor, da bueno, nahiko ondo da pasatzen. Baina nik uste ba, Otaño geur hori bukatzeunin eta Iker segun nun da hon, ba, hor referentzik hartzen hazileik egula. Enekorentzat, bi enborreko alde hori, nahikoa, bai ez? Bai, bueno, oin arte emateu, ba, hortxe nahiko berdintute ikustela ez, eta, bueno, bentaja hori, ba, nahiko justue dala, baina, bueno, esan bezala, ba, bigarren Otaño mozten nahi da noinbiko horrek, ba, hori partiutakun, ba, ikusiko du ez, zenbatean jogo bentaja janda dauken Ikerrek. Zeuk ere desafio bakarra eginda, Iker Bizenteren kontrako alegia, gogorra, galdu egin zenuen, baina zer oroitzapen desafio horrek? Bai, bueno, azkenin desafio egun bateko izetea, baina, bueno, gero azkenin ba, kirola jebeare da prestakuntza duzun emandako prozesu horreginek ehatzea, ez? Eta inguru eta emandago laguntzagin, eta bueno, alde batetik goza bikia, gero egunin bertan sufritzeko gozitzaigu, baina, bueno, alde ona eta alde txarrak. Ziur Bizente ongi aztertu zenuela goitik behera, zer azpimarratuko zenuke Ikerren aizkolari bezala, eta ze ahulezia baldin dauka, bateren bat? Bueno, nizan nuke teknikoki oso ona ala ez du kolpea tokerrik ematen, eta bueno, oso ondo ikusi jaugula ez, bai kortiek eta bai postura, eta oso aizkolari efizienti ala ez. Eta bueno, azire oso fuerte ikia,
Gero bai iguelba erdilanetan da, hasiera gogor horiek zenbaitetan iguelba euskerrimu baja eta izen du, baina nik uste orokorrien oso aizkolari seguru ala eta irazi inbertzakola. Eta Eneko nolako da? Bueno, Eneko nik uste aizkolari oso gogorra ala ez, eta ez du etxitzen bukaera arte, eta kontrari gogorra ala. Mentalki behintzat gogorra, hitz egiteko aukera izan dugu berakin hasieran eta oso zentratuta zegoen. Bai, hori da ez. Otaino nik uste bukaera arte zein atzetik aurretik jun ez duela etxiko eta atzetik juten baldin mare, ez duela galdutza dutako ez, azkeneko golpe arte. Eskerrik asko eta segi gozatzen. Bai, hori da, eskerrik asko zegi. Iker Bizentek egin duen azkenengo apustua, gaurko alde batera utzita. Julen Alberdi txikiaren aurka izan zen. 14 kanardiko eta 68 izan ziren. 51 minutu eta 9 segundotan ebaki zituen Iker Bizentek eta 10 minutu inguru atera zizkion txikiari. Ordu bete, minutu bat eta 12 segundo behar izan zituen txikiak. Gaur lan berdina Ikerrek, 24 kanardiko beti gozate hona, 22 eta 14 kanardiko, baina eur gogorrak asko baldin ditzen, asko. Gaur ez berreta maikan gano egitekin. Hirugarren kanardikoa berehala ebakiko du Iker Bizentek. Oinbikoa. Oinbikoa, barkatu. Oinbikoa. Hor aldamenean daukana faltako zaio bakarrik. Oinbikoetan. Eta besti ere bai. Otaino ere bai. Otaino oinbiko horretan azken oinbikoari ekin dio Iker Bizentek. Ea Otainok hau botatzen duen. Gorriak ikusten ari da. Hor jo eta erdibitu ezin. Buelta hartzea erabaki du eta lehen ebakitzat utzitako horri ekin dio orain. Asko itxi du epaia. Eta hor, segundo ona galtzen ari da. Eta guztuz bakita gelditu den. Hemengo abantaila, hoixek eta hemendik aurretik zeinatea zen den hanbi kanardik utzitza zizkak eta hemen hilara osua egi horrazara Otaino baina. Kalen opi utzitxik, oain berriz hemendik aurre eta zitanak abantaila guix izango dut, no? Handik aurre berdina. Biak azken oinbikoan, 12 ontzako azken enbor bana gelditzen zaie. Azken oinbikoan Iker Bizente eta Eneko Otaino. Iker Bizente berez aurreti doa, lehenago ekin diolako oinbikoari. Baina hau gogortxu badik, bestia Eneko baina bastante gogorra badik hau. Eta 11 minutu pasatxo, lanean hasi direnetik. Lana oso naiten haitu, nola bat eta la bestia, oso onare. Gorputza ondo trebatu dute entrenamentuetan.
Buelta hartu du bere oinbikoan Iker Vicente. Oraindik alde bat ebaki gabe Beizamarra. Oraintxe ekin dio beste aldeari. Goratu, bi Kanardikoren abantaila daukala Eneko Otaño. Lan gutxiago egin beharko du. Oain, oinbiko hau Ikerrek aurretik botatzea baldin badu, bi Kanardiko kendutazea hori. Zepalde hau izango hemen, Ez? Oso txikitea, Abertzene aurtiak izan duen. Biak ere betetzen hasita. Itxura baten Iker Vicente bota dezake lehenago. Baina Iker Vicente egurra itxura baten gogorragoa da. Bai. Baina jotzen nahi degoan, aurretik bota nahi zegoi. Ja, dan berdina, hasiko txiko, beste zazpina Kanardiko. Berak aurretik. Zeuru badek eta ahor. Horren soinu entzun da. Azterre bakiko du Iker Vicente, hortxe. Besoa jasota. Gustagoan, beha. Lapraz egin du hor. Erotzeko zorian izan da. Kanardikoari ekin dio orain. Azulu ingoz egon ebukotu bitatzen, ebukotu bai. Oinbikoetako lana bukatu dute biek. Hor. Beste gaizki bandek. Burrera lortzeko zorian izan den unea. Ja, buruz jantik Ikerrek. Abuzu irazteula. Zok, apustuetan eskarmentu pizka baduzu, egindako batzuk ere bai, eta ikusitakoa zen bat, 100 bat. Ez zuzakite, hoi kontatzen zari izango. Hor, barruan zaudela, ze sentimendu izaten da. Bueno, aurretik unezkoz, poza eta animo eta asko egiten da. Aurretik joan gara esko bateak, oain Ikerro ezela. Ikerro baina haituak emendi aurrek osatu ingoi. Bazak egia, lan erditatik, beste biko gehiokin berdin ditula bi kanardiko, ez da. Oain esko bateak beak osoi balima bamitzat, bentsate berdik, hau oain arte kenduzka bi kanardiko, eta emendi aurrean parrian, nahi etzak iraziko, beha pentsatu eta dudik gabe haikoala. Bakeiago,
Beste kanardiko bat. Eta beste gatzen bat falta hondik. Iker Vicente aurretik. Askotan hiru lau minutu eman dizka, baina pixka gehiago balima eurreko 10 segundu gentzen hasta lima asko baita. Bai. Gehiago balima, gehiago danak eurreko 10 segundu gentzien normala da. 6 kanardiko gelditzen zaizkio Iker Vicenteri. Seguido, txaka. Venga, ritmo pixkoat bai, barreni. Ritmo pixkoat barreni, hor. Hola, bai. Txaka, sartu mi. Venga, seguido. Venga, mi. Txaka. Handi. Arapa. Sartu. Deneko bai batien zate hona, eurko horre gertzuna abustu askotan galdu itxezula. Bien cosido, Bai, Gaur ez egola, oaingo zintzete ematen dik. Bai, otaino behentzak horre, motorok handikia, horre 7 kanardiko faltan berdintzi eta beha aurretik juti hori golpe handikia da, behentzako. Mikel Arrañaga ere hemen dago. Iker Vicenteren aurka apustua galdutako beste bat. Diego, nahi dozunean? Hori da, Mikel Arrañaga daukat hemen, egunon. Bai, egunon. Bueno, hortik hasita, Pedro Marik esan duena, 2022 atzera egin eta zure desafioa aipatu behar. Iker Vicente kontrario, izen handia Iker Vicente. Bai, ez, dakigun bezala, Iker Vicente momentu azkenen urtetan daun eskola ondena, ez, da horren kontra bai zer daun, ez. Oso ondo prepauta homer da, eta horre iraztie momentun zaila dago. Zer horitzapen, beste euskolari batzuekin hitz egin dugu eta egune aipatu dute, baina batez ere hilabetetako esperientzia azpimarratu dute. Bai, ez, azkenien eunien zeure lan egin berrezu, ondo alia bertzea, baina horrek aurretik lan handia eskatzeu ez, etxin entrenamentuk, prepazio handia ez. Azkenien gehiun hortan bertan zeure maili eman berrezu eta ez da hain errezare hori. Denboran aurrera egin eta gaurkoari erreparatuta, nola ikusten izara, lehi hau? Bueno, egin esan, otaino gaur ikiari ondo ikusten ez, segimen honagin, ikustea prepauta hola mutile, baina hon ja momentu ikustea bile pare xamarrin daudela, baina hon ikustea pixka Iker aurretik daula ez, eta hon momentu emateu Iker aurretik ikula, baina apustu oso behardin dute eta apustu oso politik ikula. Orain agian biak ala biak betetzen hasiak, amaieran erabakiko da? Hon momentu Iker emateu aurretik ez, baina hondi eozer pasaleik ez, ohar txar emato eozer ez. Eta otaino lehen zanten bezala oso ondo ikustet ez, da behe maila hori temaldi maio, lan eara ingo ez, da lan handi jema asko naparai. Eskerrik asko, Mikel. Hale, lehi. Hortxe harra Ikerrek, koska utzita edo espaltzekin barnea. Bai. Neko Taño, Eizamarra. Iker Vicentek Eneko Otañok zeintzuk ez dituen ebaki behar erabakitzerakoan, samurrenak aukeratuko zituen, ezta? Bueno, Ikerre bat aukeratu dik eta Otaño bestia, Beti igualando. A la paz. Txaka. Venga, seguidik, ez? No, segiola. Baina Ikerretak imentaja hausedek. Bate bukatu eta bestia gazena galtatu. Eur berdine bat etxe bukatzeko. Ikerre lau falta etxik eta oandik lau eta oain ebakitzen ari da lau, Otaño. Hola, bai. Betele, zamba, iru.
itxura baten 12 minututan amaitu dezake bere lana Iker Vicente. Bai, oaingo martxan saitze boli badu, bai. Zatek ez da irukan erdiko eta erdik faltatxila, eta, bueno, hortik gora izango, deke, 14 batien egitzen maiture ona. Oain deskaltzu bizkate hartingo dik, eta normala dan bezala, be buru aurretik ikusten dik, eta nik etzat, irutzen gehiagi arriskatu danik anuan. Buelta hartu du. Kanerdiko horretan ere Iker Vicente. Eso es. Venga, sartu, ahí estás trabajando bien. Seguí la nena, eutxe egin. Venga, azalekin sartako eta gero ritmo pixua, Venga, arrotu, Saiatzen ari depa, Otañore. Bai. Inala guzitan ari dek. Aleginaren faltaz ez dauka kontzientziarekin zorrik. Baina bestiak erraz, eurra, kanardiko eurra. Gora xio hemen, alapar, prueba bilan. Eurra erdi baten aldia. Justu guzuka. Bate, iru arna, eagizate bestiak oantxu bulteman. Iru gelditzen zaizkio, Otxagabiakoari. Eta lau ostera. Iru terdi. Bai, iru terdi. Otañori. Venga, hemen. Eia, sei bera, handik arrotu handi. Eta fuera. Beste bat. Zi handi. Askor aldatu. Azkarrasi, Bai batak eta bai besteak. Bai. Pasa bera. Handi. Ahora solo seguir. Sartu, ritmo pixua. Oso ongi, Sartu ongi. Eia sartu. Hasieran esan dizuegu, saio hau Azorrazaldean grabatuta dagoela, eta ez dakit, euren lana ilunetan ez duten bukatu behar. Bai. Argile jarri zuten baita, bala. Hemendik bi. Pasa bera. Derrekin ike. Cuenta gehiago, biota ventaja gehiago. Ikerre bulte manda ideia. Hiru enbor gelditzen zaizkio, orain, Eneko Otañori. Erdin jo, Iker. Venga, segi. Tira ritmo. Venga. Venga, agarra hasta afuera. Sigue con él. Ya tiene comido. Sigue bien, hemen. A la par. Iker Vicente. Sigue. Venga. Reala, ebakiko du, hortxe azkenengo eskoraka da, eta azken bietan sartu da. Azkarrazi. Bai. Honek hausuarekin ez du arazorik. Josemiel Peñagarikano, albora begira, ez dute larri. Ez daga, behitu ibarra hondi tangare batazak horrek nola aitan. Behiratu bere. Batira zen posakin eta bestia berri seitu zineko sufrimendu bakin.
aizkorakada fresko dauka itxura baten Nafarrak. Libria dega, eskolaria dega eta libria oso. Hori epailean ispat ez egin, bukatzeko gararien eta hoi ikeragarri garrantzitsua dugu, ikeragarri. Alde ikeragarri jazego. Azken aurrekoaren erdia ebaki du Iker Bizentek. Eneko Otaño, oraintxe azken aurrekoan hasita. Eta Iker Bizentek, hau, aizkorakada gutxitan botako du. Amairuarena ebaki du eta 14garrena. Horixe bakarrik falta zaio apustua irabazteko eta jokoan dauden 12.000 euroak berarentzat. Handik iru, arrotu hor, hostia indarrakin, oidek eta. Venga, segi bukatu hori, bai, segi gana. Arrotuta fuera. Venga, ya hablaremos luego. Handik arrotu. Fuera. Vale, venga. Bueno, sobera handirik ez dauka Iker Bizentek eraketa, Ez. Bai, segitzen, aitzia askotan hobia, horrek detenik gelditzen da, azte alima da, eta kontuz, persona beteta hon garrailean gelditzen da, eta gero mareatu igual da, be martxa batien lan abugazio hue. Eneko Otaño duzu hau. Alarko eskora bai gaur. Iker Bizente azken egurrean. Azken egurrean. Bai. Eta bere jarraitzaileak. Jose Soiuka. Jendearen erantzuna bikaina izan da. Hori aipatu beharra dago. Osako 60 plaza ez dugu esango bete denik, hau betetzeko jente asko behar da, baina itxura oso ona dauka, eta 60 plaza osoan dago gainera. Horre garra Ikerre. Bai. Venga, seguido. Sartu txula. Baina oso gutxi falta zaio. Azken aurreko oraintxe ebaki du Eneko Otaño, egur bat falta zaio. Azkenerako egur bat baino zerbait gutxiagoko tartea izango da. Venga, arrotu. Venga, kendua da. Garra. Venga. Oso mi, Seio. Balkon guztia ematen ari da orain. Eta hortxe amaitu da. Bukatu digun denpora, 51 minutu eta 10 segundo. Ez dakigu ofiziala izango dela ez. Baina Iker Bizente nagusi. Eta orain, Eneko Otaño. Egur hori erdibitzea beste helbururik ez du izango. Denporak berdin dio.
Lauti lau irabazi ditu. Oso ikusi gaine Ikerre, oso. Beteta bai, baina oso ondo bukatu du, oso ondo bai. Eta denbora ona egin du. Bai, oso ona. Eta 11 minutu inork espreski mar segundu inguru. Eta 15 bera, bi bukatuko dute. Bai. Tolosako zezen plazanetan ez dago bera hundirik, baina naharrutzik ikusten ari gara Iker Bizente, hor, elkarrizketa bat egiten. Euskadi batiko lankide batekin. Orain jantzi du elastikoa. Elastiko berria izango da, lehen izarrik josekoena kendu eta hartzea ari da. Jazten. Eneko Otañoren zatera txaloa. Bentsat hor geldituko da apustua historiarako. Bai, horretzakak. Baina ez da, apustu bitean garaien batek irazita beste galdin berzetendik eta... Baina Otañoken lana oso lan honetan nahi oso lan. Gero galdetu beharko diogu Iker Bizenteri, hemendik aurrera aizkora baino, aizkora pustuak nola egin pentsatzen denbora gero egon beharko duela. Plaza guztia txaloka. Iker Bizenteren jarraitzaileak ere bai, bien arteko besarkada. Hortxe dituzue, bi kirolari handi. 11 minutu eta 10 segundo inguru guk hartu dugun denbora. Ofizialik ez daukagu, guk gauden tokitik. Epaileak urruti daudelako, baina edozein kasutan, argi dago zein izan den irabazlea. Baia, hemen Iker bata eta besteari agurtzen, argazkiak ateratzen, gaur bera da baita eguneko protagonista. Ea, Iker, zorionak. Bai, eskerrik asko. Bueno, zeu galtzeko bi enbor baino zerbait gehiago behar da. Barkatu? Zu garaitzeko bi enbor baino zerbait gehiago behar da. Bueno, bi enbor izaten die, hau lehen esan dizaten bezala hau desafioa da, hemen taktika ezberdin asko daude, eta hemen ekarritako materialakin, erramintakin asko saltzatu diteke bestea. Nik uste asmatula, bai ekarritako eurklasekin, bai erramintakin denakin esango nuke, eta bueno, oso gustoa. Ibilbidean zehar ez dakit, baina amaiera behintzat gozatu duzu, ustu baita ere, gustura geratu zara, gaur. Oso gustoa gelditu naiz ez, batez buruz nola manten duten desafio hau, oso gorra zen, bi eurratzetik astea gorra da, olako eur gorretan gaina, zine handi etortzen da, eta hor lan erditan oraindik oso atzetik nintzen, eta bueno, eutsi dioten bezala eutsita, ikarri gustoa. Bai, hori aipatu nahiko nuke, lan erdietan oraindik zeure garaipena ez zegoen erabakita, amaiera aldean izan da. Hoi da, bai, ni neren zentratuta eutien naiz ez, baina okerrez baldin ma naiz lan erditan abantaia oso gutxi nion errekuperatu zerbait uste baiet, baina oso gutxi, eta hor buru lan asko egiten do ez, raundita etorri, esigentzi maila handigoa da, eta horrei ustea oso gorra da, eta eutsi diot, eta neburukin oso gustoa nago. Eta ipatu bezala, zueu garaitzeko bi enbor baino gehiago behar da. Buruari beste buelta batzuk eman behar da izango dizkiozu, beste desafioren bat, imaginatzen duelako nahiko duzula. Bai, hau nahi gustatzen zaitez, hemengo salsa hau, hemengo hau ez da txapelketa baten dena kondizio igualetan joaten ga, zozketa bat da hau eta dena material berdina dugu, baina hemen lehen esan bezala taktika asko sartzen da, burui asko manbartzaio. Plazako atzetik hemen prestakuntza oso handi bat dau, bai nerea, bai talde guztina, eta bueno, hau garaipen hau beraiena da, nik uste nahiko ongitxetela, baina baki seguru dagoan taldiko bena nerea dela. Eskerrik asko, zorionak eta gozatu denaz. Bale, eskerrik asko. Bueno, ea labur galtzailearekin hitz egiteko moduri daukasun Diego.
denporaz justu samar gabiltza eta ez dakit horrin guruan dagoen Eneko Otaño edo alde egin duen eta bestela emanaldi hau bukatutzat emango dugu. Iker Bizentek bere lana amaitu duen unea ikusten ari zarete hor eta Osa, Eneko Saralegi, Iker Bizentek eta Daniel Bizentek aurrera galtzailearekin. Ba, hemen txaukat beste protagonista, zorionak egindako lanarengatik baita ere, zer moz geratu zara? Bueno, ez, galdu egin da, baina, bueno, guztua gara naiz aizkoan, oin biko hortantxe jundala uste joku guztia, behaiek ekarri entrekimailu arkirten zailo karakus egin da, bueno, ez? Baina, bueno, behak irazio, kristo lana egin du, zorionak eman ez tegizta behai, kristo lana egin du lago ingontan, da joku gola iztea eta ez da bestei. Lehi astu izan da? Bueno, bai ez, nik uste eta oin biko arte hortxek gala, hasieran da uste nik ondo jarrundetela, da ipurdi hortatzea onorkako ondila ez, da Karakuse kontratu gozuen momentu igen ja baenek iun, bi kenari gomentako hori ja asko jetxi guela Karakus horregin, da bueno ez, guezak eta onartu inde euro hori hor plazan, baina bueno ez, esan ez duna, hau hola, joku hola izitea, eta ez da besteik, zorionak ma beste ez doikerri, indu lanak kristona izin da, eta aurra segigu edu. Eskerrik asko eta baita zuri ere zorionak. Zueri bai. Ba, hauxe eman du Tolosako 60 plazan Iker Bizentek eta Eneko Otañok egindako apustuak eta lehenago esandakoa. Orain, buruari buelta asko eman beharko dizkio urrengo apustua pentsatzeko Iker Bizentek, ze bestela ez du aurkaririk izango. Bueno, azken batean aurkarik aurkituko zik, bizkanaka, bentaja beziak eixio gutxi zio eurrakin gora berak, apustu ba... Edo biren kontra, edo horlako zerbait. Bueno, biren kontra, eurren ontari eman, gaur eurko horra egarritu bezala eurra tanak egarritzen balitu Otaño beste gauz bat izango ban. Bueno, apustu bak 1000 bagatik dixik eta apustu bak berriz iteko mun izango de, aurten ez bat atorren urtean. Bueno, edozein kasutan, saio ederra ikusi dugula, jendearen erantzuna ere paregabea, eta hori da, herri kirol zaleon posgarri. Besterik gabe, guraldetik, egun ona izan.